Bagera urte hauetan zehar ekimen pila bat jarri ditu martxan, baina nik aipatuko nuke bereziki Mintzalaguna egitasmoak izan duen arrakasta. Ia sorreratik dagoen ekimen bat izan da, eta urte hauetan zehar biziraun duena eta oraindik oso osasuntsu dagoena, ezta? Horrek ekarri du batetik euskaltzaleen parte hartzea eta gero bestetik ere euskara ikasten ari diren horiek ere elkartera ere gerturatzea, ez? Harreman sare hori oso importantea izan da elkartearentzat, ez? Sorreratik Bageraren helburuetako bat izan da elkargunea edo biltzeko bilgune bat izatea, ezta? Donostiako euskaltzaleentzat, ez? Hori erronka izan da sorreratik. Egia esan azken urte hauetan ikusten dugu loraldi bat egon dela eta bereziki Donostiako auzoetako euskara elkarteekin eta euskara batzordeekin lortzen ari da, ez? Nolabait sare bat osatzea eta Donostiako euskaltzaleen bilgune hori nolabait saretze hori, ez? Duela 2 urte Bageraren egoitza erdialdean egotea ere guretzat Bagera elkartearentzat oso pausu importante bat izan da, ez? Elkartearentzat ikusgarritasuna lortu dalako eta batetik Bagerakide, Donostiako euskaltzale, Mintzalagun eta abarrentzako oso eskura gaude orain eta hori azken 2 urtetan asko nabaritu dugu, jende errazago gerturatu da elkartera.